Alex, zu zara, 13 senidetan, 13 neba arrebetan gazteena. Gazteena, bai. Zazpi neska da 6 mutil gara. Hortatik pasata, Everest neguan, bueno. Bai, ninaz, askotan esaten dute ez. Bueno, mendizalea edo hor, ez dakit, esprobatzaile edo, baino superbibientea ez, amizte nebarren artean ez, hor. Gazte ikasi zenuen da. Hori da, dana ikisi behar ez, gazte gatetatik, baina gero oso polita da ez, azkenean, 13 nebarreta batatik, hor gaztena eta ikistea eta gauza asko ikisten dozuz, ez, eta gero, batez ere, gaur nazen persona berai esker dala, ez, azkenean konparti dutea eta gauza asko ikisten direz. Zu lehena bizikoz 3 urterekin igo zinen Gorbeiara? Bai, aspaldi Iruela, 33 urte. 33 urte, Tirata, 3 urterekin. Bueno, beste arraba batekin da beste nahi batekin, igo ginen justu ereatzatik eta kortanaz, ez? Gaur izango balitz lez, ez? Deko da zolan oroitzopen asko, ez? Egun horietakoak, ez? Asko galdu doaz, baina hori ez. Denetik egin duzu eta dena oso bizkor gainera. Bueno, azkenean bizitza bakarra dekogu eta nolabait, azkenean etapat dagoz, ez? Norberan bizimoduen eta naz ikusten 40 gora, olako jarduerakaz, ez? Orduen, oin Salto basea egiten ja 40 urtetik gora. Ez, daro bat salto ingabe pare bat urte gitxi gora, bera, ez? Lasaiago. Bai, lagun asko horra ziginenetik, lagun asko edo gure gertukoak 3-4 lagun joan ziren bai. Eta horra azkenean probabilidade kontu da, ez? Eta arrisku handie badago, gero hor dagoz estadistikak beti apurduteko, ez? Baina ez dut uste pena merezidunik, ez? Bueno, marka bat apurtzen ere saietu zarete, Everestetik iritsi berria zara. Gu titularrarekin geratzen gara noski, ez duzu gailurra egitea lortu. Gainontzean alere, zer moduzko esperientzia izan da? Ona, ez, azkenean Everest, izango da 8.000 metotako mendien artean gehien igo dana. Okiko ditu iritsi gora bera, igual 8.000 bat igoera orotara. Konparatuten baldin badugu, nangapar batekin gitxi gora izango direla 300 azpitik, hor da hainbesteko aldea dago, 8.000 igoera horietatik, 160 bat tope oxigenorik gabekoak, ez? Eta neguen 12 soilik direz, baina oxigenoakin. Nik izango nuke, apurtzuet estadistikak eta begitute, garela bakarrak munduen saiatutea berez neguan oxigenorik gabe, ez? Aurrek urtean iritzi ginen 8.000 metotara gitxi gora, da urten zozer beratzuago, 7.000 metotara. Horrek erakartzen zaitu? Inork ez egin izanak? Beno, azkenan da, dire apurtzuet paso logikoak, ez? 2010an Edurnen 14 bukatu gendu zen, gero 2011an hasi ginen neguko igoeratan, eta, pausuz pausu, eta azkenean, nangapar bat eta gero, ikusita zen nolako lan egin gendun, Everestera jotze erabaki gendun, nolabait aldatzeko, ez? Beste Pakistan 2011 urtetik, esan gendun, guazen Himalaya, bai, eta Everestera, eta lehenengoko saiakeratik, esango nuke asko ikasi dugule, bigarren saiakera honetan ere lantzuko nahi dugu, baina landa guzti beteko hori sensazioa, gure espektatibak edo ez dugu zela bete, batez ere hori, lan aldetik edo, lehenengoko igueratik, 20 egunetan ingendun hori, sokak eta ekipazio lana 20 egunetan, eta aurten, 2 lagun gitziago izan da, eta beste 3 lagunek humorin zilela, 6 lagunen artean, lehenengo urtean 9 egunetako lana 4 egunetan ingendun, ez? Eta 11 lagun izatetik 6 lagunera izatera, ez? Orduan hor ikustu da, zelan estruktura aldetik eta lantalde aldetik eta beti zaituten gara hobetuten, ez? Baina otsailean nire ustez, ez dugukin aukera askorik, ez? Ez zarete igo gailurreraino, erabaki zenutelako saiakerarik ere ez egitea. Erabaki hori nola hartzen da? Ez, erabaki horiek batekoak izaten direz, ez? Pena ez dutzu emoten momentu horietan eta azkenean, oso baldintza gogorrak ziren, orduen tita ikusten dozu eta sentiduten dozu eta aurre ikusten dozu, ez? Momentu horiek eta batzi horiek hartu baino lehen, orduen oso horrezak izaten direz. Baldintza gogorrak, uler dezakegu zenbakitan neurtuta, hori, 45 gradu zeropetik, 140 piko kilometro orduko haize ufadaketa, baina bat nola bizi da neguan Everesten? Alegia, egunerokoa nolakoa da? Jo, egunerokoa, bekanpalekuan, adibidez, neguez batera beste 3 lagun egon direz, Euskaldunak, 2 Euskaldun eta bat katalandarra, Ignacio Kataluniatik, hemendik Euskal Herretik Eneko eta Tzober, da, bereientzako bizimodu bekanpalekuan eta gogorra egiten zen, eta nitzako, iguala apurbet oituago nago, ez? Baina egunero, baldintza horietan adibidez otsailean egon ginen, urtarriak 31, otsaileak 17 arte, kanpin denda barruan hortik urten gabe, ez? Nahiko gendun,
Ota 4 ordutatik, ota 3 ordu berta 10 minutu pasa kanpinten da barrutan, ez? Denda barruan, Egon, eske, hotz asko egiten da, eta naiz da ropa asko jantzi be, ez pasa oso aktibidadean hor mugiduten, zaila da, hotzak eta kentzea, eta batez ere, azkenen alturan egotea, ez? Gorputzek ez dauz diseinatuak egoteko altura horietan, ez? Azkenean, persino bajuen gaitik eta baita ere, oxigeno partikulak itxiago dagoen alez, gure gorputzak dekon erantzune iziten da hori, bihotz zaupadak arinduz eta sortuten dau globulo gorri gehiago. Orduen gure odola be loditu iten da. Orduan odola loditukeran, hotz gehiago sentiduten da. Ez gaude horretarako egin da. Bai, hori argi dago. Horrek ze albokalte dauka? Horrela guk nabaritzeko albokaltea, trombosizak, urmineko edemak eta biriketako edema baita ere ez, baina azkenean benetan gure badozu hor egon eta maite badin badozu egiten dozun hori nire uste ez dago oztoporik, ez? Osea, hori guztia balantzan jarrita merezi dizu zuri bintzat? Bai, a ber, batzutan, hainbesteko lan, ez da, karo, mendie da hanka bat, ez? Baina badagoz beste hanka desberdin, ez? Urtean zehar barkatu, egin beharreko lan guztia eta gogorra da, ez da lan erreza, hortik egotea, Baina, olako arriskua bizitzea pixkat eromena da, Bai, baina, hor zurine gauza bat dago, ez? Azkenean, dagoz faktore asko, ez dago zena gure menpe, baina aurre ikusitako guztia gehi gure esperientziakin, gehi plan gintza hon batekin, estrategi hon batekin eta badago hori aldatzerik, ez? Ulertzen duzu, arrisku horiek gutxitutea, ez? Neurri handi batean, aurrez lanak ondo egin ezkero. Eta erakutsi dugu, adibidez, 2011-tik edo 2012-tik ona, esango nuke hori, ez dugula euki istripu handirik, izozketarik gabe, eta oso zaila da etortea, eta urtez urte hobetuten dugu.